Kaixo, arratsaldeon du. Amaia? Paul, eta Ones gara. Eta gaur bizitza gira gaiataz hitz egingo dugu. Bizitza gira izan da hilabete honetan ikasugun gaian izena, eta esan nahi du bizitza ziklo bat dela. Eta adibide bat gure bizitza, jaio, hasi, ugaldu eta egiten bat, eta guain Amaiak beste ziklo bat esplikatuko ez. Igelak bai ziklo bat dakatu. Igelak arrantzatik jaiotzen dienean, uretan egun eta gero lurrea joten dien. Eta lurrean bizitza pixkatin eta gero berriro arrautza jartzen dituzte. Eta horrela errepikatuz hilarte. Eta hain mesedez hitzari mugiko guztiak. Asteko inguruneak hasiko dira eta hitz egingo digute munduan mugimenduakin nola sortzen dut. Eguna eta gaua eta urtaroak. Kaixo, gara Carmen, Uma, Jaren, Ariane, Deio, eta gaur ingurunean ikasi dugun hartaz aurkezpen bat egingo dizugu. Guk aukeratu ditugu ibilgaiak lurak laguntzak egiten ditu. Errotazioa eta oxidazioa. Errotazioak egiten duna, errotazioa lontu dugu. Gau bat egunarekin eta translazioa urtarekin. Eta gure mundua ibiltzen da gira gure gaia izala. bizitza gira-giran. Errotazioak egiten duna lurrak lan eta girak ematen ibiltzea bere ardatzaren inguruan eta horren esker ukitzen gau bat eguna. Eta adibide bat Imaginatu eguzkia bezala. Nigoena begira, estatu batu bete. orduan estatu batua du, egunez eta Txina du gauez. Eta segitzen bueltaka, eta oain du Txina egunez, eta estatu batua gauez, eta hola sortza gauzak egin. Eta lainak dian egiten dugu nire, eta zaituko ditu. Oain azalduko izuet zen mugimendu den translazioa eta horretarako bolondres bat. Imaginatu jare eguzki bat. Lurrak iten duen mugimendua bere inguruan. Hueltak. Eta huelta oso bat emateko urte bat edo 365 edo 366 egun igarotzen du. Horren bitartean 4 urtaro barkatzen dira. Udaberria, udazkena, uda eta negua. Eta ere begertatzen dira gauza batzuk, ez direnak oso entzuten direnak erresa bezala dela ekinozioa eta solstizioa. Eta zeure bai ulertzeko zer den ekinozioa, jarek azalduko izue udaberriko ekinozioa. Maketan ikusten duzuen bezala, eguzkiak bidaltzen duten uzkiak zuzenean iristen dira ekuatoreko marra. Posizio hori ekinozioa deitzen zaio. Martxoaren 21-etik ekainaren 20 da udaberriko ekinozioa. Lurra irudikatzen duen bolatxoari kartulina bat jarri diogu egunaren eta gauaren iraupenan ikusten. Egunez egindako ibilbidea eta gauez egindakoa berdina izaten da. Horrengatik esaten dugu egunak eta gauak berdin irauten dute. Alderarik? Ni txikiena ilusionak egin da, emozionatu. Udaberri
Jordanoren ama udako solstizioa azalduko dizu. Udako solstizioa ekainak 20-an, iraiak 21. Eguzkia pilatzen dituen izpiek, zuzenean iparren hemisferioari ixten detenean, udako solstizioa deitzen zaio. Jarek esan duen bezala jarri du kartulina beltz bat gauaren eta egunaren iraupena bereizteko, ikusten duzuen bezala eguna potolo-potoloa da eta gaua fin-fina. Beraz, eguna luzeak dira eta gauak motzak. Horregatik deitzen zaio, egunik luzeena eta gauik motzana garetan. Eta orain, Carmenek, udazkeko dotxinazioa azalduko dizuet. Udazkeneko ekinazioa iraiak 21-tik abenduak 21 da. Eguzki-izpiek zuzenean jotzen dute ekuatorean. Posizio hori ekinazioa deitzen zaio. Gauean egindako ibilbidea eta egunez egindakoa berdina irauten du. Horregatik esaten dugu gaur eta eguna berdina irauten dute. Galderari. Orain, Arianek azalduko du neguko solstizioa. Neguko solstizioa sortzen da eguzki-izpiek zuzenean hego hemisferiora jotzen dutenean. Posizio horri neguko solstizioa deitzen zaio. Abenduak 21-tik martxoak 21-era gertatzen da. Eguzki-izpiek egunez egindako ibilbidea eta gauez egindakoak desberdinak dira. Egunez motzagoak eta gauez luzeagoak. Horrengatikan esaten dugu garai horretan egun motzena eta gau luzena izaten du. Galderari? Eskerrik asko entzuteagatik. Ingurunea bukatu dela euskararekin hasiko gara. Euskaran euskal kultura, ondaretako ohiturak eta sinboloetaz hitz egingo dizuet. Lotura zuzen eta orain guk zuei ari garen esaten bezala zuek beste batzuek. Eta horrela ohiturak ez dira galtzen. Kaixo, gu gara. Ibai. Eta Nikole eta gaur aurkezpenatu ezkizuegu. Guk ohiturak urtarekin lotzen ditugu eta sinbolak euskal kulturaren ondarerekin. Gaur hiru gai azalduko dizkizu. Laburua udaburuzu eta talo. Lehenengo taloen azalpenarekin hasiko gara. Bigarren laburuarekin eta azkenik udaburuzurekin hiruak batera. Ikasi eta gozatu. Taloaren irina Amerikan aurkitu zuten, zehazki Mexikon, eta gero onera ekarri zuten horko irina.
ezinbesteko jakia izan zen, goseari aurre egin zioten horrekin. Eta 60 eta ondoko mendeetan oso famatu egin zen. Taloak alda osatu txistorra, kasta, iruriarra eta eta Mexikon tala erabiltzen aragia, letxuga eta gauza gehiago. Taloaren masa egiteko behar da 350 gramo irin harto horia, eta gero 250 mililitro urrepe. Eta gero gatz pixka bat eta masa eginda da. 2004an erabaki zen urtero egitea talo txapelketako. Lehenengoa 2009an izan zen, eta bigarrena 2010an. Eskerrik asko entzuteagatik. Orain laburua aurkeztuko dugu. Laburua simbolo osagarria zaharra eta ezaguna Euskal Herrian. 1755an aurkitu zuten. Euskal gurutza konsideratu zuten eta Euskal Herrian agerpen handia hartu eta famatu egin zen. Gurutza hau beste herrialdetan ere badaukate, Germaniaren, Zeltek eta eta koilariak eta abar hasi ziren erosten laburuataz. Manuel Aramendi sortu zuen hitza, laburu hitza. Andoaindar idazle batek bere hiztegi hirukoitzeko lehenengotako hitzetan agertu zen. Eguzki bat irudikatzen du, eta, eguzki bat gerdik. Indian eta Alemanian minor beste toki batzutan ere bai kokatzen dute ikerlariek. Beste bi simbolo daude, esbastika eta eubastika. Esbastika laburua bezala nazi geldikurra erlojuan urratzan nora bidean dejo. Eta eubastika erlojuan urratzan kontrako nora bidean. Galderari eta horren denak batea hau da buruziko. Udaburuzu udako solstizioa da. Urteko egunik luzeena da 15 ordu eguna eta 9 ordu gaua. Guk ekainako 23an ospatzen dugu, baina berez, ekainako 22 edo 21an ospatzen zen. Juan Bautistaren jaiotzarekin zerikusia du. Eta zuaiten zuten hurrengo egunean eguzkia berrizateatzeko eta zuaitzak hazitzeko eta fruituak hazitzeko zuaitzetakoak eta neguan ez gelditzeko gabe. Eta Euskal Herriko toki askotan diten da. Pertsona batzuek pentsatu sinestu edo iten dute zeltek ekarri zigutela ohitura hori. Guk egiten dugun sua erraldoi hori haizea garbitzeko balio hori. Betidanik.
hori, guk egiten dugun zu hori ere bai balio du espiritu txarrak uxatzeko eta eguzki lorea bezala. Eskerrik asko entzuteagatik, aurrerako aurkezpena. Eta galderai baldin badakazute gustora erantzun ditzeko. Y ahora os vamos a presentar lo que hemos aprendido en lengua castellana. Hemos aprendido a crear y a recitar poemas. Y tú cuando lees un poema sientes una emoción. La siguiente persona que lee ese poema seguramente sentirá la misma emoción. Y entonces ahí se crea un ciclo. Bueno, después de decir todo esto, para entrar en los de lengua castellana. Hola, somos Libe, Hugo y Ciara y ahora os vamos a presentar lo que hemos aprendido en lengua castellana. Poemas. Hemos aprendido poemas en la unidad Bizitza Girabi. Hemos relacionado poemas con el ciclo de emociones porque todos los poemas están relacionados con las emociones que tenemos en nuestra vida. Ahora vamos a empezar a recitar los poemas. Primero, poema de no. Segundo, hay ojos que miran y ojos que sueñan. Tercero, niños de su barrio. 4, epigrama infantil. Y quinto, que te corta corta. Poema No, de Gloria Fuerte. No a la tristeza, no al dolor, no a la pereza, no a la usura, no a la envidia, no a la incultura, no a la violencia, no a la injusticia, no a la guerra, sí a la paz, sí a la alegría, sí a la amistad. Hay ojos que miran, hay ojos que sueñan, de Miguel de Unamuno. Hay ojos que miran, hay ojos que sueñan, hay ojos que llaman, hay ojos que esperan, hay ojos que ríen, risa placentera, hay ojos que lloran, con llanto de pena, unos hacia adentro, otros hacia afuera. Niños de Somalia, de Gloria Fuertes. Yo como, tú comes, él come, nosotros comemos, vosotros coméis. Ellos no. Epigrama infantil de Manuel Osorio y Bernal. Mamá, me duele este diente y me lo quiero quitar. Pues iremos al dentista, hijo, y te lo sacará. Yo tengo un medio mejor. No me dices sin cesar que comiendo muchos dulces se caen los dientes. Sí, tal, pues cómprame caramelos y él solo se caerá. Que te corta, corta, de Nicolás Guillén. ¿Qué cola tan larga tiene ese ratón? Corta, corta, corta. ¿Quién se la cortó? ¿Qué pico tan grande tiene este tucán? Corta, corta, corta. ¿Quién lo cortó? ¿Qué rabo tan gordo tiene ese león? Corta, corta, corta. ¿Quién se lo cortó? ¿Qué carne tan dura tiene este caimán? Corta, corta, corta. ¿Quién lo cortó? A la corta, corta, y a la corta va. Corta, que te cortará. And finally, the English group will show you the colors of the sun. What season do you like? Seasons are cycles, and the
talking about seasons. Kaixo, Arratsaldeon, Olaia, Amane, Elaia eta Sergio gara. Gaur erakutsiko dizugu abesti bat deitzen dela What Season Do You Like ingelesez. Aukeratu dugu abesti hau zergatikoa, naturaltaz eta oso divertigarria. Lehena batean abestuko dugu abestia, eta horretarako emango ditugu paper batzuk abestiakin, eta baina hau ingelesez abestuko dugu. Hello, today we are going to teach you a song What Season Do You Like. We choose this song because it is so nature and so fun. We are going to sing the song all together, and for this we are going to give you one paper with the song. First, we are going to say one sentence, and you are going to repeat, and then we are going to sing the song. Now, Amane and Elaia are going to give you the chorus. It is spring. It is spring. It is summer. It is autumn. It is autumn. It is winter. It is winter. What season do you like? What season do you like? Now you repeat but sing it. Oain zueteko bukatu abesti. It is spring. It is spring. It is summer. It is summer. It is autumn. It is autumn. It is winter. It is winter. What season do you like? What season do you like? And now we are going to put the song to sing together.
Jean Paulek esan izan bezala gure bizitza ziklo bat da. Plastikan lehenengo unitatean liburu amaigabea egin dugu. Amaiak esan duen bezala, liburu amaigabea egiteko 3 galdera erantzun ditu. Lehenengoa, nondik gatoz, irudikatu genuela pertsone mitologikoak eginez, adibidez, Mars. Nortara, pues irudikatzen baldin bat baloi batekin, pues baloi batekin, pues baloi bat. Eta nora goaz, pues kalabera batekin. Eta 3 galdera horiek erantzun dugu. Laugarren irudi bat denon, izan zela jaiotzetikan orain arte, eta irudikatu genuen, edo gu txikitatik nunean, edo orain arte gustatu zezkigun gauzekin. Irudikatu dugu espiral baten bidez, eta hau bai irudiz irudikatu dugu. Eta nahi batzute ikusi ilustrazio batzuk liburu amaigabeko,ak dituzute eban pantalurrian ikusten. Eskerrik asko zuen arretagatik, eta... Hau izan da dena, asko eskertzen guztuen jarrera. Espero gustatik zana. Eta, oain bukatzeko denak bateak zazpik indako hilarria kanta abestuko gu. Eta gero liburu markatzaile batzuk ditugu denak elkarrekin. Itzali da, ez zara
idazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara.